guztioi! Gaur, segarren mailakoen azken eguna da eskolan. Beste bidaia zoragarria ilusioz beteta zain dugu. Kantaldia bera hasi aurretik, gure garapenaren prozesuan parte hartu duten guztiei eskertu nahi diegu. Ikaslei zen ikaslei. Besterik? Eta orain gimnasia ritmikoek bere dantza orkestuko digute. And this year gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media man beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Hey now,
Besterik gabe kantei emango diegu sarrera. Egunon, azteko, takolo pirritxe eta porrotzen ase mina izena duen kante entzungo dugu. Noren?
Pirritx porrot marimototzen ondartzara, txalo bero bat. Yo
hezkuntzekoek hasiko dute. Hurrengoa, ez da La Rosa lorea baizik eta baserriko La Rosaren abestia. Txalo bero bat lehen hezkuntzako lehenengo mailakoei. Rosa, Rosa, baserriko La Rosa. Ai, ez neia, ai, ez neia. Felixa, Felixa, etxeko Andre Felixa. Ai, betzi beia, bai, bai, betzi beia.
azken agurra danez, eta urtero egiten dugun lez, prestatu dituzten bertsoak, kantatuko dituzte 5. mailakoek. Txalo handi bat. Gara guztiok agurra ematera, 6. mailakoei bertsoa bestera. Gu hemen gaude eta zuek institutora, nola doa bizia urtetik urtera. Hemen gaude eta zuek institutora, nola doa bizia urtetik urtera. Denetarik eginez eskola lanetan, ikasi zenbait pitzarlo guztietan, eta sartuta ere bihurrikeritan. Ikasi zenbait pitzarlo guztietan, eta sartuta ere bihurrikeritan. Ez da izan betirako, ez da ere apurra, bertso zabal honetan emandako agurra. Bihotzez esatean ez da gauza alferra, arezazue beraz guztion agurra. Bihotzez esatean ez da gauza alferra, arezazue beraz guztion agurra. Eskerrik asko 5. mailakoei. Mesedez, 6. bekoak datozela ona. Gela horretatik pasatu diren irakasleak, mesedez, datozela. Lehenengo egingo dugu 6. B eta gero 6. D-koekin. Lehendik banatuko zaie ikastetxean egindako argazki ofiziala. Horregarri bat izan dezate. Bizki opariak, opari bana bakoitzeko, eta barruan pendrive daukate eta eskubuturreko bat, eta pendrive barruan ikasturtean zehar eta mailaz mailan egon direnean argazkiak.